Eunon! Ba, zaharra hemen. Ai, adela, ten, zaharra. Aita zemek, zahar jotzen. Oitxe, euskiliak inezit ezarra ikusten. Bueno. Zer izaten Sebastian? Zaharra botatzen bilok, gaur hasi gitu miskat biharre astebukeran da botatzeko aurreatzen, gaurtik miskat. Ai, tratoreka bat ematen badegu egeio. Hemen, pilarra bado, gotzon, pilarra bat zio hemen. Aurten asko zio. Zer zahar urtea urten, no? Bai, ondila, zahar urte ondila. Zaharrak oidik, urte baten emateik, eta beste urtean ez ematen da, urten zahar asko zio, asko. Eta guk nahi jo, zahar askoti hemen. Hemen zahar ondo baten gaudek, terreno baten, gehiago baldezkazue o... Bai, han bestaldetik zizkau, beste menditzen bestaldetik han, beste bi sagazti. Eta bueno, pixkanaka. Eta klase diferentak, hemen gorriak uste jau... Dana diferentia ziok, bai. Zahar klase asko ziok, Euskal Herri. Igual, egon duz 6.000 klase, baina hemen txok baridade asko. Eta hobiek, gaina. Itxeako biltzalde zuen gotzon? Bai, dana etxeako. Dana etxeako, ezta? Bai. Eta honekin nahikua baldezue, eo... Gehoz eskau ingurutako baserrik. Aia aldeen da, arrua alde, zestua, ingurutako baserrik. Eta zailatzea dituk amengo zagarrakin, gure etxeko ekoizpen eitia o zeitia. Eta amengoak imakarri gailatzea alda, o tarteka kerre hori? Tarteka, hombre, adibidez aurten asko ziok, eta zaharra mina handi jartzen, haula asko da honen. Porque hemen itek bete zahazten ja, zaharra askoki. Horru aurten oso gutxo batek. Oan hau gotzon, goi kontao? Bestaldea. Illa bat ez dira zola eta hori harkien dutazioak. Gimnazioa egun berrike? Horre gola... Hemen pesak harki ditu. Herria, emantzia, galanta. Buko bat, onak, aldime. Ni hona ire inbirit emantziak, Hoi herri zalolako. Burrungo gorra tokatza jonen. Ze agarra gorra tokatzearen, ez da? Agora itetea, eta gero guain, Hau seinale helduta dola, helduta. hor gehatzeianak, Bai. honen atzetik makilekin. Honek atzetik? Tiki. Hau ze zagar klasea, gotzon? Danetik hemen zabe txalakak, errezin zagarrak. Danetik hemen batzu ditu gozo-gozuak, beste ditu mikatzouak. Horren baridadi eukitzia honak. Jateko tare bai? Bai. Hau adibidez oso gozu, Hau, hartzek eta karak. A ber. Ba, helduta ziok, Basakak, bere bizin puntua. Bizila. Zagar lapurretik eta izaten da. Batzuk izatetuk, Bai. Hola, domingero batzuk. Bai, Hori eta potxako bat hartuta, manda. Egon izilika. Ba, izatetuk. Inola harrapatu aldezko. Guz izan dio. Bai, ez da? Baina, bueno. Joder. Hori, ba, eta xete bota, bera, Unea jumetxo, Nune mamazta jo gotzon. Hortxe, heldu. Hemen seguro jumetxok. Eman, horri. Hola, xelduta beti, dale. Hau garra. Ari bieskukin, heldu bieskukin, hola. Hemen txe. Hai, besti ere heldu jo beti gan, besti ekin. Bera. Hortik, oain, dale. Hau ez teperoriko. Hoite, eroiko. Eta puskatuta ere, ez da? Eka, bat, ipete, Jo. Jara. Zaldek, hola inberdik. Da hola arboletik arbolea. Neke pixka bado hemen, Hemen ekia zio. Azpura berotitek, Pixka pai. Aztintzeko horreik apelio da kastatxarra eztek, Bueno. Izeta, harri jaso zaila hondik, habe. Bai, harri zaila handi zabe gure etxean. Bai. Baina, bueno. Ni ez. Danak ez ditu gortako. Lehen guzuk eta osabak eta bai? Lehen guzuk eta bai, baina. Baina, haiek harri hiltzen nahi, honi hiltzi baina. Osak ez, tegozo txarra izango harri jare. Aido. Baina, aikone jotzen gore, aztuna zaudek, iarino. Baina, haiek kolpia... Bai, kolpe... Nere irutu. Bai. Zeitzale? Irura, fuertek. Bai, haiek kolpe bakarrak nik iru inber. Haiek batinda, desenterek eta nik iru inber. Hiru kolpe bizi behar gotzonek osaba eta lehengusu harri jasotzaileen astindua berdintzeko. Izetatarren sagastietan ordea, hiru kolpe baino askoz gehiago behar dira sagar guztiak lurreratzeko. Eta kontua da, behin sagarra jota, sagarra bildu egin behar izaten dela. Hore, kontu bilagata biltzen hasi horrekotea. Azun gaitu ez da. Hemen bi otar mota ikustu eskio. Bat, kiskitiakin, hau kiskitia da, kiskitia. Oidek. Gaxi izaten betezan, nik kaletarra naguta. Ja, nahi dia. Oidek, hola sartu. Eta besti izate, hartu, eta eskubakin. Nik hau nahi jo mila bier, Horrekin gerriak egotetu golaxetik, asko ibiltzeko oio bie. Baina horrekin egin berde jakin. Nek errintzat. Horrekin egin berde jakin. Bizala, kolpe asko fallatzen maek. Horrek uste zagar pilarra.
Bai. Venga, bildu galitu. Hazen gaitu, ezta? Ze, ik aukeratu. Inakena, zein nahi dek? Nik hau nahi jo. Venga. Jo kamiatuko jau. Lasai. Bueno, hau bete zamarra gaunen, Oidek, martxango jau. taka. Bizi. Ergiziok. Vale? Vale, bestelako biren galduko juta. Honez emakili izango jone. Oain taka. Euskara hartu. Venga, hau tratorea. Tratorea. Venga, gozen. Ai, gaitu zozeiten. Gozen. Erki, hemen eitare, nondan? Zer, Sebastian? Zota, beste esagaztin baden, o? Hor behien ebilin, hau ikusteak unako arzema donda, aldeiatik, zaharraz biltzatik. Bueno, gup berea. Zuek bi zahar biltzen jauna jarretzen, eta nik pixka lasaiatzen. Ez Ipizka. daki, kiskitea apuskatu edo. Bueno. Baina, eskuz bildu joa lare, Sebastian, zuk hau peti ezautu aldezu? Hemen, Bai, zahar ondo bai, eta bai, zahar ondo. zahar doiteko afizioa itxen da. Zahar ondo abe gaina, lehen zanetena, hortxe, nik amazai bat urte, amabos bat urte nejula, hola, aldatu genuen. Eta zaharra beti zautu, han beste zazti handi bat, gure etxonak kistona bizitioa zein. Bai, Zahar da, zahar dueteko bai, kristona. Gare bateko tolare zarro itxas egin, ezta? Bai, Bai, guaina asko moderni zotezio. kristona kupelagin, inozi olezko kupelik, eta horren lehenko antxineko kupel zarrak, eta beti betetzek izkidun, bost zei bat kupel zazpiruneko olago. Familiare handi jote genuen, da danak zahardua, zahardua eta da, pasarako jendia ere hola, matak etxun botila zahardu eskatu itxizien. Pasara, eman, orduan. Urdan eta zikuestenak eta oinezko jendia urdun, da ara ezatezein da, tak, emate zitxon, botila zahardu jarretu nago eta tak, zea handia euki ginen, zartu itxa handia. Izeta baserria, urdan eta biren gehatzea. Bai. Bai, eta pautako bideak eta danak eta azkenen ba. Jendiak urdune basitxak egin, izetan zahardu itxezala eta eskatze zeien. Botila zahardu goxomiel zin izan eta botila zahardu, atako xur. Otso, zema litro zaharro dituzue? Ba, zailatzen ditu, egun da 20.000 hola iten, eta urtetik urte diferenti izaten, baina zailatzen ditu, eguneko buelta hori eusten. Txotxea? Urtekua bukatzia. Txotxeako, botilako? Txotxian eukitzen jau, temporadan, eta gero botilanen salmentako eukitzen jau. Eta tabernan, da bi klase zaskau, normala, eta besti euskola bela esate zaiona. Eta, bueno, pitek egin ditu jolazten. Labelen barren etza Labelen barruen itxoek, eta, bueno, oso ondo zio, normatiba batzukin, eta aile bete, eta, kimintza tamengo produktu badala. Garki. Jaun Andreok, hause, izeta baserria. Hor jatetxia, hor harria gautzen egutzituk, horririk. Aiatu, gaitu gonea? Autorizantzako jarra, Euskal Herria zerran ikusteko, hemen, metro gutxi. Hau bezala Euskal Herria getzio. Oide, biru alro bezo, oan laugarren ere, hau gela itia. Oan zitea zaharronekin. Oan zagara horra botako jau, guztuko jau, eta... Matxakak gaur bertaldi juego. Azingo gaitu guantxe bertan matxakan. Venga, ozen bat, temoi Porque bestela bazkairik ez du iraziko da. Ba hori, ez tego negozio jotxarrak, Bazkairi irazi beraziok, Bazkaldu bat zio lan egit. Ez pa, baina irazi merri garuna. Venga. Oain sartzea, hemen sartu ju eta hemen dikan. Vale. Moztua. Aitu gotzo, oan nengo duna zerra urtengua. Bai, dana urtengo jo. Moztua o fermentatu gabe? Moztua. Moztua ingabe. Moztua jo, oan txinakua. Vale, venga. Hartu. Hartu, da Manuel, eman. Hartu Manuel. Koloriare hori je, honek, Ai. Hau alkoholik gabi orduan? Horregatzea alkoholik. Bai. Beira. Ze kolore, Bueno... Eukitzei kolore marroia. Bai. Eta fermentatu arte, gio aztek argitzen. Ondo iluna, trinko. Iluna. Egarki. Bueno, izetatarrak. Bai. Eskerrik asko. Bai. Lau gizaldi, Txintxin bat mi berkio, Lau gizaldi, ez da toki askotan bazir askotan bilatuko, Bueno, hamen mazaben mintzen momentun. Oso ondo. Da, hola segitzia baina. Oitea garraz. Bueno, topa. Nik batek, eharren itxena.